Zuk manez, telefonia konpainia baterako egiten duzu lan, telefonoz deituz eta eskaintzak eginez. Gaur, Ainoari deitu diozu. Manez hasita, Iruna bertso sortxiko txikian. Señorita Ainoa, kaixo, kaixo, aupa, ni nator eskaintzera sekulako mauka, nahi duzun edota ez, zuk zer horrek auta, zure patata horrek ja 5 urte dauzka, zure patata horrek ja 5 urte dauzka. Horrek ez dauka aizu, ezanka ez buru, ze deitu duzu 1000 alditan inguru, telefonoz ezin da onartu seguru, etorri etxera ta ikusiko dugu, etorri etxera ta ikusiko dugu. Jose zuzena zaren, señorita aizu, etxera etortzeko, neri esan indartxu, baina gauza hoietan zertan zabiltzazu, butaneroarekin konfunditu nauzu, butaneroarekin konfunditu nauzu. Baina zure burua behar duzu askam, etzazu egin naizu, orain nire aurkam, etorri zaitez eta beharko ausarta, ea nola duzun zuk bazure patata, ea nola duzun zuk bazure patata. Bigarren karta zeukan eskuan gordea, etxera joatea, igual da hobea, han egin behar dizut oferta doblea, sartu behar baitizut ADSL-a, sartu behar baitizut ADSL-a. Bazuretzat ez bada horren enbarazu, etorri zaitez zeren intrigatu nauzu, baina zerbait esan behar duta esan kasu, ADSL izateko motela zarazu, ADSL izateko motela zarazu.